Belokeko frailetxeko sortzearen ehunta berrogeita margarren urteburuaren karietarat, Kantat jauna kolektiboak Euskaldunen beila antolatu zuen uztailaren 14ean. Abadiak itzal handia izan zuen. 20. mendearen hastapenean, 100 beneditar bazeuden, Basidako auzuntan. Hemengo bizia indar emaiten zuen, fraider. Zertzen indar hori, be bokazioa, deia, parneko deia, eta bizi bat otoitzean eta lanian. Eta sentsua handia emaiten zuen horrek, eta anaitasunian bizitz. Eta gero, anitz erresumetan izan ziren, hogoi bat izan ziren Amerika norteat, hogoi bat Argentinarat, bestean beste Jerusalemerat. Belokeko fraileak Euskal Fedea kultura eta euskeraren defendatzaileak izan ziren baita ere, laborantza munduan aintzindariak. Berrikuntza guztiak, biziko traktorra hok eta kutsatu dute eskualerriko eskual laborarian hitzek. Ara, erran nahi baita askuntzan, izan daien ardia, izan daien behi esne, gazna eta anitz gauzetan ordean horagarriak izan dira beti. 1965 Vatikano biri esker, bertako mintzairetan mezak emaitea aizu izan zen, eta ez gehiago latinez. Hemen, beneditarrek euskal liturgia sortu zuten. Gabriel Ertsundi musikologo handia zen, eta bazakien denbora berean, jakintzun handia izan ez ere, herrikoa zen. Bazakien jendeak, populuak nola kantatzen zuen. Eta iratzeder, biztanda, poeta handia, eta biak izan ziren nola berzituzten josi, airea eta hitza. Horren adibidea, begitartea kantua parta.